Zientziak dio hori, egin irri! Kable, kalambre, mari, kalambre, zirtik da zarta. Kaixo! Badakizu ezen bat koloreko osatzen duten hortzadarra? Zazpik. Morea, anila, urdina, berdea, horia, laranja, eta goian gorria. Haze kolore festa! Erromako zubia ere deitzen diote. Bai, badakizu noiz agertzen den zeruan? Eguzkia eta euria egiten duenean, eguzkiaren argiak urtantak zeharkatzen ditu, eta izpi koloretsuetan banatzen da. Aizue, zuek ikusi alduzue inoiz hortzadarrik? Badakit, bidali argazki edo marrazkiren bat, eta guztien artean, Erromarainoko zubia eraikiko dugu. Badakizue laguntxoak, irrienlagunak.com. Aurpegia, 400 muskulu lanean. Malkoak isuriz, begia garbituz. Immunoglobulina listuan, eta infekziorik ez hau.